Arratsaldeon, Gabriel Zabala dut izena, Cartagena indiazkoa naiz, eta nire zaldia da. Berriz ikusiko gara, horrela idatzita badago. Eskerrik asko. Pintura gutxiesten duenek, natura gutxiesten du. Leonardo da Vinci. Kaixo Pereiratik lagunok. Jose Miguel izena dut, eta Karibeko Euskal Etxerako esaldi eder bat partekatuko dizuet. Hola amigos, mi nombre es José Miguel. Me estoy saludando desde Pereira, voy a compartirles una bella frase por encargo de la Casa Vasca del Caribe, para que se animen a aprender euskera. Bizitza bizitzeko bi modu daude. Bata, miraririk ez balitz bezala. Bestea, dena, mirari bailitza. Hay dos maneras de vivir la vida. Una, como si no existieran los milagros. Y la otra, como si todo fuese un milagro. Albert Einstein. Ardoak poesia ereiten du bihotzetan. Bada begi, lorentzat beti zabalik, dagoen libururik. Natura. Zelako irriparra, uradan ire iparra, gidatzen hauen izarra. Kaixo, mi nombre es Julio César Tomé Jimeno, soy descendiente de vascos en Colombia. La frase que me han asignado en la actividad del aprendizaje del euskera es la siguiente. Zergati daitzazoa gazia, sub daukazulako gochotasun gustia. ¿Por qué he salado el mar? Porque tú tienes toda la dulzura. Es que rik asko. Kaixo, Humberto Hoyos, izena dut eta Barranquilla konaiz. Bizitza errespetatzen ez duenak, ez du bizitza merezi. Arquitectura, música y sostuada. Aterrat, adarrat, okerrat ditu. Adarrat, okerrat, aterrat ditu. Adarrat, aterrat, okerrat ditu. Okerrak, adarrak, akerrak ditu. Agur, txiletik. Denbora da egilleriko nena. Beti orkitzen du amaiera perfektua. Un saludo a la comunidad vasca desde Barranquilla, Colombia. Soy Miguel Charriz. Tristea da, pentsatzea, naturak hitz egiten duela eta gizakiak entzuten ez. Victor Hugo. Kaito, ni andoni naiz. Nire traia da. Hemen gaude eta pentsatzen naiz. Kaixo, ni Katarina naiz. Nire zaldea da, musikari gabe bizitza guz egitea bizateki. Kaixo, ni Alejandro naiz eta euskara Kolombian parte hartu dut. Orduan, nire zaldea izan da, musika mundu alda ezake, pertsona alda baititzake. Bada basoan barna ibili eta sutarako elburra baino ikusten ez duenik. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Mi nombre es Fausto Solano de Barranquilla, Colombia. Bada esan eta bestea egin. ¿No la más tú, horrelako ekin? Saludos a la Casa Vasca del Caribe. Kamamilla, manzanilla, mendian, gabitza, villa eta villa. Ara hemen zerbait, biribil biribilla, zer ote da, zer ote da. Beibatenka kapilla. Kaizo guztioi, nire izena Cristian da eta Barranquillak unai. Jakintunak iritzia alda dezake, ergalak inoi ez. Kaizo guztioi, nola zaudete, orintziak Trujillok euskal etxetik. Azkoren poz txikiak geratzen dira bidean poz betearen zain. Kaixo Karibeko Euskal Etxeko partaide guztiei. Hemen Euskal Herritik esaera zar bat bidaliko dizuet. Zozoak beleari ipurbeltz. Hori da nire esaera zaharra zuentzat. Zuen gustokoa izatea espero dut. Eta gero eta jende gehiago joatea zuen etxe horretara euskara zabaltzeko, euskal kultura ikasteko eta euskeraz bizitzeko. Mila esker, besarkada handi bat Euskal Herritik. Ondo izan, agur.
apazue kaupa euskal, kariboko euskal etxea. Klan ederra egiten ari zarete, jarraitu lan. Agur, animo! Kaixo Barranquilla, kaixo Colombia, Alberto naiz, euskalduna naiz, Portugaleten jaio nintzen, hori da Bizkaian dagoen herri bat, eta ona hemen duzu ahokora pilo bat. Ea esaten duzun ongi. Bale? Sansón, zein zan? Sansón, Sansón zan. Eta Sansón, Sansón ez bazan? Sansón zen izango zan? Sansón, Sansón ez bazan? Ez zan Sansón izango. Errepik ezazu, eh? Enga, zaintu zainteste eta horrengor arte. Bezarka da handi bat, danantzat. Agur! Kaixo, Kolombiako lagunok. Como veis, en Euskal Herria también se hace cumbia, hori bai, euskeraz. Eta azalduko dut, nik Txabi dut izena, Sopelako naiz. Eta hemendik besarkada handi bat bidalien edizuet, Barranquillako euskera maite duzuen guztioi. Todos y todas estáis invitados cuando queráis a practicar nuestro idioma ancestral, a acercaros a nuestra cultura, aurrera con este proyecto, que os vaya muy bien. Y un fuerte abrazo a toda la comunidad de la Caribeco Echea de Barranquilla, Colombia. ¡Gora Euskal Herria! ¡Gora Colombia! ¡Gora Euskara! Sosoak, beleari, ipurbeltz. ¡Ihu! ¡Aur! Akerrak adarrak okerrak ditu. Kaixo, ni izen naiz. Leioakoan naiz, Euskal Herrian bizi naiz. 5 urte daukat, 6 urte beketeko ditut, baina oraindik ez. Falta da oso gutxi, ikusi hemen daukat fitxa Kolombiarena. Hemendik mapa horretan eta hemen ipintzen du Kolombia, ez? Ba, hemen dago Kolombia, eta hemen dago, guztan duzu edenok. Musu bat eta uni bat, mua! Kaixo, nire laitzen naiz, eta Leioakoa naiz Euskal Herriko herrialde bateko. Ni gonbidatzen duzuet Euskara ikasteko. Oso ondo niri asko gustatzen zait eta gonbidatzen dizuet. Agur musu handi bat Kolombia guztiarentzat. Hemen daka nire mapa. Agur! Kaixo denori! Iker Guillermo izena dut, Barranquillako naiz, eta hau da nire ahokora piloak. Txokolo mokolo txingo, txingola mingola txango, txankala mankala zart, zankulu zinkulu ziret. Eskerrik asko, besarkada bero bat, Kolombiatik. Kaixo Kolombia, kaixo denori, Vicente Fararoni dut izena, mexikarra naiz, eta hau da nire ahokora piloak. Axala maxala mantali. Kipula tipula katali, kiskiti kaska kaskatero, tortilla mortilla cocinero, mistika mastika ñan, ogia tortilla pastela, jan zarrat eta zurrut, barrat eta purrutz, agur!